elkarretaratzearen xedea urtarrilaren 9an izandako lan istripua salatzea da. Larri zauritu zalako Viurarejos de Jerónimo Izagirre enpresan. Lehenik eta behin besarkadarik beroena, elkartasuna eta babesa zauritutako langileari, gertuko eta senidei. Ahalik eta azkarren eta ondorio larririk gabe osatzea da gure desioa eta itxaropena. Beste behin ere, lan baldintzek eta prekaritateak gaixotu eta hiltzen gaituztela salatu nahi dugu. 2024 urte honetan, 10 dira Hego Euskal Herrian lan istripuzildako langileen zerrenda beltza luzatzen dutenak, eta beste asko izan dira antzeko gertakarietan zaurituak. Hori dela eta, dei egiten diegu bai enpresei, bai prebentzio arduradunei eta bai administrazio publikoei antzeko gertakizunak gerta ez daitezen neurriak arditzaten. Eskerrik asko.